Eta itxi askotan, alkilate zituen itxiak, eta igual bizitze zian, ganbara sistrin batia, nola la preparatu udara pasatzeko, diru estra bat izatezan, zeak hori, udarako hori. Bueno, adibidez, etxe haure, guk erosi gendun eskontzeako, etxe hau. Eta, klaro, kreditu batea, amak eta aitak laundu, animatu ez hori bakarri, baizikan diru pixkatekin ere laundu ziren, aitak eta amak. Baina gure plana izan zen, aurreneko urtetan udaran alkilatu. Eta jute ginen Imanolen gurasoen itxea. Udara pasatzea, hau alkilatuta. Aurreneko urtetan, ja, estra bat ateatzeko batzen juteko. Osea, hilian hainbeste irabazi eta hainbeste zehatu, eta gero udaran ateatzen deunakin, da, sartuko geha, kredito hontan. Itxe honen hasierare olen gendun, preparatu gendun itxia, eta ustutze gendun gu, jute ginen ara, eta alkilatu egiten. Zeinei alkilatu? Hemen basaben agentzi pare bat, agentzi ez dakit, legalizatutakoa zian, o pertsona batzu zian, hortan ezaguna ziela eta haiek. Eta jai esan, ezu alkilatu inain nuke, eta izatezan oso gara izkaina. Azkeneko orduan dala ez, arte santurako jaitxiak alkilatuta jote ziren jaudarako. Orduan zean estimazio joan dit jaitxiakin. Hain asko tortezan eraunta. Eta 3 hilabete pasatzea, eta etxe ontatorri zianak, aurreneko urtetik Zaragozako famili bat izan zen. Eta gero errepikatzen zuten? Bai. Eta gu kalkulatu gendun hau, ez dakiz zenbat urtean, aurrena alabazarrena jaio zanian ere jonginan oandikan Imanolen gurasoen itxea, bigarrena jaio zanian ere bai, biumekin ere jonginan, eta hirugarrenako aurduan ziatu nintzanean, erabaki gendun bai ez da, patutzea, patziare aizan, hobeto xo dominatzen, eta gero mobida hundila zan, harakore bai, biumekin, 3 umekin jutia, eta guretzako ere bai moitzia, eta ez dakit zenbat urtetan alkilatuko gendun, umia segidakoa zian, eta 71-etik 4 urte. 4 urtean ingo gendun hori, ara jun, da.